Bueno, aurten da 7. Argazki lehiaketa, badakizue Tolosako udalaren egutegia argazki lehiaketaren bidez egiten dugula. Aurten izan da 7. argazki lehiaketa eta gaia emakumea eta berdintasuna. Aurten aurkeztuia 43 argazkilarik, iaz 41. 342 argazkiak aurkeztu dira, eta kaleratuko ditugu 7.000 ale, 7.000 egutegi, horma egutegiak, eta gero 500 egutegi handiak. Epaimaia, argazki lehiaketaren epaimaia izan da, Josebe Iturrioz berdintasun teknikoa, Tolargin aldetik Jon Otaegi, Tolosa Gazaren aldetik nineu Alberto González, Iazko irabazlea, Iazko argazki lehiaketan irabazlea Javier Ortiz, gonbidatu bat, Tolosar prestigiozko argazkilari Miren Atxaga, eta azkenean gure alkatea Ibai Iriarte. Azpimarratzekoa da, aurten irabazlearen lana. Idoia Zabaleta izan da irabazlea, horregatik eman diogu Azala. Superwoman lan bukaezinaren parodia bat da. Eta gero ere eman diogu urtarrila hilabetea, gero otsaila dago Jesus González, martxoan Raúl Aguerre, apirilan Alberto Alonso, maiatzan Maialen Jauregi, ekainan Miguel Uranga, uztailan Asier Garagarza, abuztun Arantza Arzuaga, irailen Maili Zoroa, urrian Nerea Ugarte eta Luka Zabala, eta azaron Patxi Amantegi, eta bukatzeko abendua Jose Antonio Baigar. Aurten izan da egin dugu bigarren aldiz argazki erakusketa bat. Erakusketa horretan jartzen dugu 40 argazkirik onenak. Aurten argazki erakusketa ikustea jundia 872 lagun. Jaso dugu 661 botoak, eta argazkiri botatuena izan da Maili Zorarena, Kedada argazkia. Jasotako boto guztien artean argazki makina bat zozketatu dugu, eta tokatu zaio argazki makina Eba Blankori. Egutegia jasotzeko datorren astelenetik, hau da, azararen 21-etik 24 arte, astelenetik ostegunera arte, zerkauzian jarriko dugu stand bat, goizeko 9:30 12:30 arte, eta hortzek banatuko dira egutegiak erabat bainik. Hortik aurrera, jada urrengo astean, Tolosa Gaza eta Tolargiren bulegotan egongo dira. Aurten, saritan, banatuko ditugula Tolargi eta Tolosa Gazaren artean, bion artean, 6.576 euro. 13 sari, Azala urtebete Gaza eta Argindarra doainik, eta gero 6 sari urtebete Gaza doainik, eta beste 6 sari Argindarra doainik. Eta gaia izango da, datorren urterako argiak eta itzalak.